Beno ba, tutorial honetan Classrooma nola erabili azalduko dizuet. Beno, hau da nik nire Classrooma, bai? Hemen agertzen da noren Classrooma den sartzen zaretenean, bai? Zuei hemen agertuko zaizue zuen izena. Orduan, kasu honetan, nik nire Classroomean sortuta ditut bat, bi eta hiru klase. Zuek inskribatuta zaudete eman dizuedan, bidali dizuedan proportzionaltasun eta unekoak klasean jada, eta horrari gara gai hori lantzen, bai? Daukat ere sortuta hurrengo gaia, algebrarena, bai? Eta tutorial honetan erabiliko dut, hau, Classroom tutoriala, bai? Zuei azaltzeko, nola nik bidaltze dizkizuedan gauzak, eta nola zuek entregatu, eta entregatzean nola gertzen zait niri, bale? Zuek ere pizkatxo bat ulertzeko, bai? Orduan, sortut Classroom tutorial klase hau, eta momentuz ez daukat ikaslerik inskribatuta, bai? Orduan, ni sartzen naiz klase honetara, bale, ikusten dut hemen, Classroom tutoriala, 0 unitatea, bale, eta alumnosen artean, gonbidapen bat bidali diot nire buruari beste email batekin sortu dudan erabiltzaile bati, bale, invitado, bai, baina oraindik honek ez dit erantzun, bai, hau izango litzateke ikaslea, bai. Orduan, ikaslea, alegia zuei, helduko litzaizueke, honelako zuek ikasle moduan sartzen zaretenean Classroomean, hemen orain ikasle moduan nago ikusten duzuen moduan, ikaslea da IKT2, hola deitu dio dalako, agertuko zaizuea proportzionaltasun klase horretara ere gonbidatu nuenez klase hori, eta orain klase berria, bai, Classroom tutorialaren klasea, bai, eta oraindik inskribatu gabe dagoenez, inskribatu beharko litzateke ikaslea. Emango diot, inskribatzeari, eta ari daranean, behin inskribatuta, sartuko litzateke klase horretara, bai. Momentuz, hemen, ikusiko ditugu tareak, ze tarea dauden, ze osare egiteko dagoen, hemen agertuko zaigu zerrenda, eta momentuz jartzen du juju, ez dagoela xer momentuz entregatzeko, bai? Vale, compañeros de clase, hemen novedades pestaña honetan orduan agertuko zaizkigu, irakasleak bidaltze dizkigun tarea guztiak. Momentuz, ez daukagun ez ezer, ez da ezer agertzen. Compañeros de clase, hemen agertuko zaigu gure izena eta gurekin batera klase horretan dauden beste ikaskideak, eta badakigu hemen informazion pestaña honetan, normalean irakasleak igotze dituela baliabide ezberdinak, bideo tutorialen bat, web horri batera zozer kontsultatzeko linka, bai, hemen informazio pestaina honetan gaia lantzeko erabiliko ditugun baliabideak igoko ditut, bai? Bale, bueltatzen gara novedades pestaina honetara. Hemen agertuko zaizkigu egin beharreko lanak, bai? Bueno, orduan momentuz inskribatu gara. Noa berriro irakaslearen Classroomera, bale? Orain, hemen irakaslearen Classroom honetan, bai? Ikusten dudana da, baina ikasle hau, lehen agertzen zen invitado moduan, ja inskribatuta dagoela, bale? Orduan, ni hemen novedades honetan, irakasle moduan, nago orain, vale? No tienes ninguna tarea para esta semana, vale, sortuko nuke, adibidez, tarea bat, bai? Nik hemen bidaliko dizkizuet, edo tarea bat, edo batxutan berri bat, abisu bat, gogoratu, lana entregatu behar dela ostiralerako, vale? Orduan, kasu honetan sortuko tarea bat, crear anuncio, crear tarea, vale? Sortzen dut, deituko diot, lehenengo etxeko lana, adibidez. Vale. Lehenengo etxeko lana, hemen hori egiteko, jarriko dizuet informazion pestainatxoan daukazue bideo bat. Ez da egia, baina. Informazion, pestainan, dagoen bideoa ikusi aurretik. Ikusi lana egin aurretik, bale. Esku batekin ari nez bakarrik, ze bestean mikroa daukat, horregatik kostatzen ari zait pizkat. Bueno, eta hemen jarriko nizuen, noizko entregatu behar den, bale? Orduan, gaur urtarriak 15 da, bihar astelena, demagun, 18 lana entregatu behar duzuela, bale? Hemen gero zuei agertuko zaizue. Eta, bueno, directamente, crear tarea. Orduan, nik sortu dudan lehenengo etxeko lana, niri agertzen zait hemen, eta ikusten duzuen bezala, nik ikusten dut hemen
momentuz, han completado la tarea 0, bai? Eta zenbati bidali dut lana, kasu honetan, bakarrik bati, bale? Orduan, 1 no ha completado la tarea, bai? Orduan, noa ikustera orain, zuei nola helduko litzaizueken. Bale, zuek ikusiko zenuketena izango litzateke, aktualizatuko abetu ikusteko, bale, hemen, zuen Classroomean ikusiko duzue, hemen, ikono daukaten mezuak dira tarea. Eta gertzen zait, no completado moduan, bai? Hemen etxeko lana, información pestañan dagoen bideo ikusi, lana egin aurretik, joango litzateke, hemen azalpena zer egin barko litzateke, nagartuko litzateke, eta información pestaña honetan, demagoen hemen dagoela bideoa, zabaldu, ikusiko nuke, behin ikusita, bueltatu, eta lana egingo nuke, bai? Orduan, behin lana egin dudanean, bai, ikusiko dut lan barruan, zera gertzen zaidan. Bale, hau da, lehenengo etxeko lana, hau da, nere tarearen horria, bai? Eta demagun dela, kuadernoan egin barnuen ariketa bat, argazki bat atera, eta gero, bidali behar dio dela irakasleari. Orduan, añadir honetan, gehitu beharko nuke, nire kuadernoan egin dudan ariketa horren argazkia, orduan, ordenagailuan egon beharko litzateke ja argazkia, artxibo, topatu beharko nuke non dagoen artxibo hori, demagoen asmara bidaliko dut bat edozein, hau zera adibidez, hemen dago, hori igo beharko nuke, nire de Classroomera, eta behin, Classroomean egonda, agertzen zait hemen, igo dudan lan hori, baina oraindik ez dut bidali, bale, bakarrik txartatu dut. Demagun, gehiago igo behar ditu dela, gehiago igo nitzake, bale? Eta lan guztiak edo artxibo guztiak behin edukita, ere komentario bat bidali dezaioket irakasleari, adibidez hemen klikatuta, jarri dezaket, 7. ariketa ez dut ulertu. Eta ez dut ulertu, bale? Bale, orduan komentario eta guzti, publikatuko nuke komentarioa lehenengo, eta ja daukat hemen komentarioa publikatuta, lana txertatuta, eta orain bai, hemen no completado moduan agertzen zait, baina orain entregatzen dudanean ikusiko duzue, entregar, bueno, se enviará da, bai, entregar, listo, agertzen zait lana, completada moduan, bidali diot artxiboa irakasleari, gehi, komentario txo hau, bai? Orduan, nire lanen artean, berriro hemen juju, no tienes que entregar ningún trabajo, se neukana, entregatuta daukat ja, completada moduan, eta irakasleari ikusiko dugu zer heldu zaion. Vale, hau da irakaslearena. Ja irakasleak nik kasu honetan ikusten dut, 1 ha completado la tarea, y 0 no han completado la tarea. Beraz, guztiek lan entregatu dute. Zabalduko nuke zuen tarea, eta hemen agertzen zaizuen izena, bai? Kasu honetan naiz ni, zen ni naiz ikasle moduan beste kontu bat sortu dut, bale? Bale, ni ja ikusten dut zuen lana, hemen dagoela, bai? Completado moduan, eta bidali didazuen artxiboa, zabaldukoet, bale? Ikusteko zer bidali didazuen. Orduan, zabaltzen dudanean, ikusten dut, hori hemen daukata da artxibo bat, eta ere komentarioa 7. ariketa ez dut ulertu, bale? Eta lana zabaldezaket, bai? Zabaldu nezake lana, eta bertan ikusi zer dagoen, zuzendu, bai? Imaginatu ja, zuzendu dudala, eta hemen, 7. ariketa ez duzuen ez ulertu, 7. ariketaren azalpena, adibidez. Ariketa azalduko nizueke. Ariketa... barkatu. Ariketaren azalpena. Vale. Hemen azalduko nizueke ez, ariketa. Publikatuko dut. Vale. Eta orain, aukeratzen dizuet hau, eta bueltatzen dizuet lana. Nota batekin ere, 1 puntutik, bai. Hemen ere, jarri dezaket, nota bat. Demagun, dago lana oso ondo, gendutala 7. ariketa ez duelako ulertu ikaslea, 80 bai? Vale. Orduan, behin edukita, ja, hemen zuzenketa daukazue, komentario moduan bidali dizuet zuzenketa, vale, devolver. Vale, hemen komentario bat egiteko aukera daukat, devolver. Vale, ja, bueltatu dizuet lana, beraz nik ikusten dudana da, zabaltzen zaidan, vale. Vale, orain, ja, kompletada beharrean agertzen zaila, de vuelta moduan. Lan hau zuzenduta daukat, eta ja bueltatu dizuedalako de vuelta moduan. Orduan, zuek nola ikusten duzuen?
Vale. Ba, zuen Classroomean ikusiko duzue, lan hori de vuelta dagola, bale, ja, bueltatu dizuetela. Orduan, zabaldu, a ber, zer esaten duen irakasleak. Begira, basa azpigarren ariketa saltzen dit hemen, papam. Vale, eta nota bat jarri dit. 80/100, hemen ikuste duzuen nota, bai? Vale. Demagun, kasu honetan ez digut esan bueltatzeko, bai? Demagun hemen irakasleak esan digula, ez dakiz zer zuzentzeko eta berriro bueltatzeko. Vale. Zuzenduko genuke, artxibo hau kendu, igo berriro zuzenduta dagoena, eta volver a entregar, vale? Nik kasu honetan, bueltatuko dut, vale? Zuzenketa eginda. Vale, kasu honetan ez ziguten hau eskatzen, baina demagun zuzenketa bat eskatzen digutela. Zuzenketa, publikar, eta hemen, hau, zaharra, borratuko dut, berri bat igoko nuke, vale, borratuko dut. Hauze, borratuko nuke, berri bat igoko nuke, lana ja zuzenduta, selekzionar artxibo, nire lana daukat, ez dakit adibidez hemen, edo, bueno, hau adibidez, vale. Eta igoko nuke lana ja zuzenduta. Baiz, irakasleak eskatzen zigun lana zuzentzeko. Vale, zuzenketa, irakasleak jakiteko komentario bidali diot, igo dut nire zuzenketa, eta volver a entregar. Vale, orduan, agertzen zaila, ja ez da kompletada moduan, ja ze, baizik eta presentada de nuevo, esan nahi du, hau ja zuzenketa batekin lehenengo heldu zitzai dela, eta gero ja zuzenketa batekin bidali dudala. Vale, horregatik agertzen zait, presentada de nuevo. Vale, eta irakasleari zer helduko litzaioke? Irakasleari helduko litzaioke, aktualizatuko dut. Vale. Irakasleak ikusiko luke lana, hemen presentada de nuevo moduan. Vale, zabalduko nuke, bai, hau da zuzenen zabaltzako barkatu, zabalduko nuke, zuen bidali egitakoa, eta ikusten dut hemen, zuzenketa, hori, zuzenketa bidali ikasleak, eta hau da zuzenketa, zabaldu nezake, ikusi, zer zuzendu duen, dena ondo, vale, eta berriro, irakasleak, ja, zuzenketa egin duenez, lehengo nota, zuzenduta dagoenez, igoko dio. Adibidez, hemen txegoeto. Jarriko diot, 10 bat, vale? Eta orain ja, irakasleak, idatxiko dio, oraintxe bai. Oraintxe bai ondo. Dagoela, vale? Adibidez. Publikatuko dizuet komentarioa, eta bueltatu. Vale, bueltatze dizuet. Vale. A ver. Vale, eta zuei, zer helduko litzai zueken? Zuei ja, aktualizatuko dut. Vale. De vuelta berriro, de vuelta moduan, osea que zabaldu behar duzu ikusteko. Eta, bira, nota ja, eunetik igo dit, eta ointxe bai ondo dagoela. Vale? Eta ja, egongo litzateke, dana, entregatuta, dena ondo, zuzenketarekin, hoiz izango litzateke guztia. Vale, momentuz, apurtxo bat murgiltzen azteko nahikoa.